Goazen gaurko elkarrizketekin. Arratsaldeon, gaurkoan Jon Arretxe idazlerekin elkarrizketatuko gara, bere azken novela Ez Errandeusri buruz hitz eginez. Kaixo Jon, arratsaldeon. Arratsaldeon bai, tokaio. Zer moduz? Ondo, gustora. Presne duzu? Bai. Vale. Komentat iguzu pixkat zerei buruz doa zurean azken novela hau, Ez Errandeus. Da Ture Sasi detektibe ikertzailearen 6. novela, eta lehenengoa herri girokoen artean. Zorin artekoak denak izan dira oso urbanoak, hiri girokoak ez. Eta azkenengo honetan egin dut esperimentu bat, abezera ateratzen da, eta herri txiki baten kokatu dut. Nafarroako herri txiki baten, hain zuzen. Eta pixkat argumentua... Ez dakik gure ikusleek ezagutuko duten Ture, badezpada esango du zer da Afrikar bat, ilegala, paper gabea, patera pisu baten bizi dena Bilboko auzo oso berezi baten, San Franciscon. Milaka etorkin daude eta betiko prostituzio gune izan da, droga trafiko handia egon da, heroinak asko zigortu du auzo hori. Eta, hor bizi izan da hainbat urtetan Ture, hor bizirik iraundu ahal izan duen bezala, baina jasan ezin egiten zitzaion egoera, batez ere poliziaren presioagatik, poliziaren txibato bihurtuta zegoen, egoera oso eskasa zeukan, eta erabaki zuen alde egitea, eta zer egin zuen, bilatu aber nora joan ziteken, eta gogoratu zen lagun bat zeukala, paterakide oia, Nafarroko herri txiki baten, kontaktuan ipini, eta tiponek adamak lortu zion, lan bat, ez dakit esan leike lan bat, baina zer egin bat, ardiak zaintzen artzain zoro batentzat. Eta hor bukatzen dut Turek, ardiak zaintzen badirudi azkenean lortuko duela bakea eta denetik deskonektatzea eta hori, baina ezin eskoa dako. Bere patua jarraitzen dio eta gauza komplikatuko zaizkio eta denetari gertatuko zaio. Esan duzu, horrengo honetan gune ruralean kokatzen duzula Tureren historioa. Uste dut esan izan duzula, rural noa bezalako novela bat ez zenula inoiz idatziko. Hala ere, horrengo honetan idatzi duzu. Egun galetuko nizuke, zer dela eta iritzialak eta hau. Egin dut Groucho Marxek esaten zuen bezala, ez da? Hau dira nire printzipioak, baina ez pasizkizu gustatzen, beste batzuk atarako ditut, eta nik hori egin dut, nik humorez hartzen dut. Beti esan dut egia da, ez nahi inoiz izan rural noir horren salea, egile moduan ez jakinaz, ez dut inoiz idatzi horrelakorik orain arte, eta irakurle moduan ere, ez niri novela beltz asko gustatzen zait, baina iria behar du nire ustez novela beltz klasikoak, bazterketa sozial hori eta holako osagarri batzu lumpen underground giroko osagarri horiek errezago islatzen dituelako ez. Baina horrengo niretzako izan da desafio antzeko bat, esperimentu antzeko bat, ez da? Eta esan du, naiz eta badaki beti izan du gala ez dala nire guztuko azpi generoa, baina horrengoan probatuko dut. Eta oso pozik geratu nizan baitzarekin, baina aitortu behar dut nahiko kostatu zaidala idaztea. Orain pizka bat gehiago miresten ditut rural noir idazten duten idazleak. Behar da imaginazio gehiago, lan gehiago, herri txikietan normalean oso gauza gutxi gertatzen dira. Hirietan, milaka pertsona bizi dira, era guztitakoa, gauza asko gertatzen dira, eta errezago da ideia horiek ateratzea. Patua hori buruz hitz egin duzu, novelan importantea dela. Baita ere esango zenuke patua eta erredentzioa liburuaren gai nagusiak izango litzatekela? Bai, Turek bera gainera esaten du momentu batzutan, ez da? Badirudi, hau da paradisu bat itxuraz, ez? Herri txiki bat, Nafar Pirineokoa, orbe izena duk herri imaginarioa da, inorez moskeatzeko, ez da? Dirudi hemen bai, lortuko dodala behingoz, bakea, gutxienez bake hori, lasaitasun hori, eta ez egotea beti pendiente, poliziak noraino estutzen nauen, eta zer egin behar dudan haientzat, hemendik ez botatzeko, eta alako hausak, baina alako baten berak esaten du, baina alferri da. Nire patuak jarraituko dit, noan lekura noala, eta pizkate
etzita, esaten ditu hitz horiek, ez da, Turek, karo, bazuken esperantza, behingoz lasai bizitzeko, baina ezinezkoa da. Patua edo kasualitate edo nahi duzu moduan deitu, baina zer horre beti jarraituko dio edonora. Bueno, ikusiko dugu, irakurtzerakoan. Argi dago, novela beltzearen zalea morratua zarela, orduan duko nizukea, badaukazun referenteren bat, idazle esanguratxoren bat, referente hartu duzula novelak idazterako orduan? Bai, asko daude munduan jakina. Ni egia esateko nordikoak esaten direnak, Ipar Europakoak oso modan egon dira aspaldiko urteotan, baina niri zaizkit inoiz gehiago gustatu idazle onak dira, eta ondo idazten dute eta hori, baina niri gehiago gustatu zaizki beti jatorrizko Amerikarrak, batez ere Chester Himes. Chester Himes da afroamerikarra, eta orduan arrasaren zer hori bere beti agertzen da bere nobeletan, Harlemen kokatzen ditu normalean, kritika soziala handia dago, baina umorea ere bai, umore beltza, novela beltzaren barruan oso ondo txertatzen dena. Gero, Hamet eta beste hainbat ere gustatzen zaizkitez, baina bat esan beharko handu referente moduan Chester Himes esango nuke. Gero, Frantzian daude idazle oso ona baita, nire asko gustatzen zaizkidenak, hainbat daude, Lemaitre eta Bale aspaldi honetan, baina Jean-Claude Izo ere, bere Marseillan kokatzen dituena bere novelan, eta gero, Melville auzoan Parisen kokatzen dira beste hainbat novelan Malozan familiarenak, eta horintze datorki burura justu idazlearen izena desastrutzen izena gogoratzeko, baina novela frantsesa beltza asko gustatzen zait. Eta gero hainbat idazle solte ere, bai ez? Baina esaterren Amerikarrak eta lehenagokoak klasikoak eta oraingo frantsesak igual hori dira nire gustokoenak, nire referente nagusiak. Ture pertsonaiarekin berriz ere sortuko gara. Esan duzu lehen, 6. liburua dela hau, 6 historia luzea, historiatxoak, baina galdera da, ea nola autu zitzaizun, detektibe honen ideia, pertsonaiaren sorrera, zer dela eta? Zerbait originala bilatzearren. Nik lehenago baneuzkan idatzita beste novela beltz batzuk. Lehenengo idatzen dituen bi parodia antzekoak euskeraz bakarrik argitaratu ziren, nik euskeraz idazten dut jakina, ez? Eta Manila Konexioa eta Kleopatra. Eta gero ja pixkat aldatu nuen estiloa eta kokatu nituen nire novelak atzerriko hirietan, nire gustoko hirietan. Hartu nuen Paris, Lisboa, Istanbul, Tanger, eta hiri horietariko bakoitzan kokatuta idatzi nuen novela bat, zehara joan nintzen inspiratzera, ideiak ateratzera eta idaztera ere bai. Eta gero jende asko esaten zidan, basalo ordua behar bada personaje bat sortzeko, ez da, saga moduko bat egiteko, gomendatzen zidaten, hori idazle askok daukate personaje bat, eta horriekin saga bat egin, eta nik pentsatu nuen, nik ere probatuko dut. Baina nahi nuen zerbait originala, desberdina. Eta hori gaur egunia ezinezkoa da, dena dago idatzita, mila novela beltz, milaka novela beltz oso onak daude, lehen aipatu ditugun klasiko Amerikar horiekin hasita, beste hainbat daude. Hemen mundu honetan zerbait originala, desberdina, eskaini behar duzu jendeak zuri erraparatzeko eta interesez irakurtzeko zure novelak, ez? Eta nire buruatu zitzaidan, asmatzea Afrikar bat, ipini behar betiko polizia ohia, gaina ze polizia, hemen irakurlea sentitu behar du empatia pizka bat personaje nagusiarekin, gustor irakurtzeko, eta hemen gure artean polizia ez da inoiz izan, ze jarri behar duzu, Polizia Nazionala, Guardia Zibila, ez dakiz, eta berdin, foral bat, orain badaude personaje batzu foralak novela beltzen protagonistak, ertzainak ere badaude batzu novela beltzen protagonistak, niri beti interesatu zai gehiago legearen beste aldean daudenak, ezta? Eta orduan bururatu zitzaidan, etorkin ilegal bat, ezta, Hor lehen aipatu dugun Bilboko San Francisco auzo berezi horretan bizi dana, egoera nahiko negargarrian, baina, bururatu zitzaidan tipori bihurtzea ikertzaile antzeko zerbait, eta horrek aukera ematen zidan bide batez, niri asko interesatzen zaidan azpi mundu hori ataratzeko eta erakusteko jendeari. Askotan
hemen daukagu gure artean, baina edo ez dugu ondo ezagutzen, edo igual ez dugu ez da ezagutu nahi ere, ezta? Eta, bueno, personaje originala bintzat, atera nuen. Gero, gero, sortu behar dira trama interesgarriak, eta, bueno, hor lana eta esfortzua dago jakina. Zure bibliografian, bai novela beltzean, bai beste mototako liburuetan, badago libururen bat non zu berez identifikatu izan zaren liburua idazterako orduan? Liburu asko daude niretzat oso bereziak, ez? Lehen bidai literatura idazten nuenean, lehenengo liburuak dena dira bidai literaturakoak, orduan batzutan neu nintzen protagonista ze kronikak ziren, ez da? Afrikan, Amazonian, Asian egindako bidaien kronikak, orduan argi eta garbi neu nintzen. Gero hasi nintzen fikzioa egiten errealitate horren gainean, orduan, zatika izan ninteken ni protagonista edo, identifikatu protagonistarekin. Eta novela beltzetan, egia esateko ez ni. Bai aprobetxatu ditudala, ezagutu ditudan lekuak, ondo esplotatzeko eta hori islatzeko, tramas aparte, igual toke exotiko moduko bat eman diet historioiei, guretzat exotikoa gira, Istanbul, Tanger moduko lekuak, ez? Baina, protagonista zeukaten zer ikusi nirekin. Esan duzu, hasi zinela bidai kronikak edo bidai liburuak egiten. Orduan, kuriosoa da nola hortik bideratu izan zaren novela beltzeruntz. Noiz izan zen aldaketa edo zer dela eta aldaketa hori? Aspertu nintzelako. Nik bizitzan horrela egin dut beti. Hasi gustoko gauza batekin, zorionez beti egin nahi izan dudana, bizitzan ere bai, hori gauza handia da, eta idazle moduan ere bai. Gogoan nukan bide literatura idazteko, eta bide literatura idatzi nuen hainbat liburu. Pizka bat aspertu nintzen, eta esan nuen, idatziko ditut ganberrada batzuk aldatzeko, eta idatzi nituen antzinako ostegunak ostirala larun batak liburu ganberro batzuk. Gero, gogoa etorri zitzaidan novela beltzean sartzeko, irakurle moduan gustatzen zitzaidan, eta esan nuen, probatuko dut. Lehenengoak izan ziren, iaia hibridoa bidei literaturaren eta novela beltzaren artean, kokatu nituen atzerriko hirietan, ezta? Eta gero novela beltz klasikoa gora jo nuen, Ture personaje hau asmatuz, San Franciscokoa, eta oraingo 6 idatzi ditut, eta oso gustora nago, tipoak daukan harrerarekin, konturatzen naiz irakurle estimuan hartu dutela Ture, eta haiekin hitz egiten dudanean, esaten diate jarraitzeko personaje horrekin, eta jendeak irakurtzen jarraitzen badu, eta ni konbentzi dut banago, eta ni sinisten badu pertsonaia horretan, honela jarraituko dut, aspertu arte. Eta aspertzen naizenean, bat edakiz egingo duen, orduan ikusiko dugu. Orduan, bidai kronikak, liburu ganberroak, novela beltzeko liburuak baita ere bere humore beltzarekin. Ez daizu genero konkretu bat lantzea gustatzen ez baizik eta esperimentatzea, ahalik eta zabalen hartu? Bai, betetzen nagoen egitea hori da, nahi dudena hori bilatzen dudana, baina bizitzan bezala ze. Ni bizitzan, arlo desberdinetan ibili naiz. Euskera eta euskal kulturaren munduan, euskal filologian sartu nintzanetik beti sentitu nazi identifikatuta horrekin, ez? Euskal zaletasunaren munduarekin, baina, kirol munduan ere asko ibili naiz, eta, heziketa fiziko karrera ere egin nuen, musika munduan ere oso gustora ibili naiz eta banabil oraindik hemen Iruñan ibiltzen az opera kantatzen, Agaoko koruarekin, eta herrietan zehar kontzertuak emoten, eta hori, eta zergatik ez, bizitzan gauza asko egin daitezke, desberdinak, betetzen bazaituzte, eta, nik horrela jokatu dut orain arte, eta literatura munduan berdin, genero desberdina, momentu bakoitzan betetzen hauena hori egiten dut, eta horrela saiatzen naiz zoriontzua izaten. Idazlea, abeslaria, bidailaria, konferentziak, nola batera egiten duzu hainbeste ekintza, aktibitate, idazketarekin batez ere? Erreza da, ez badukazu 8 orduko lanik. 8 ordu pasatu behar dituzu edon, lantegi baten, bulego baten, irakaskuntzan teorian ez dira 8 ordu lektibo, baina praktikan ordu pilo bat dira, sobratzen zaizun denbora gutxi da. Eta familia badaukazu,
horrekin ja bukatzen da dena, eta ez daukazu astirik ez ere egiteko. Ez bideirik, ez igual idatzi, ez musikan bere ordu batzuk eman. Nik sorte hori daukat, aspaldi erabaki nuen probatzea berbizi ninteken idaztetik, nire liburuetatik, mende honen hasieran. 2000 urtean utzi nuen orduan neukan lanpostua unibertsitatean, bizi ninteken honetatik bakarrik, eta ondo atera zitzaidan apostua, eta orduan denbora librea badaukat. Eta orduan horrela betetzen dut, pizka bat musikarekin, pizka bat idazketarekin. Ja, lehengo bideiek ez dut egiten, zenik ere baduzkat ume pare bat eta umeak zaindu behar dira, egon behar da eurekin, baina, denbora libre aukitzak aukera ematen dit, gauza desberdinak eta gustokoak egiteko. Oso ondo. Literaturara pixkat itzuliz, badago generoren bat, landu nahiko zenukeena edo beste estilo literarioren bat? Oraingoz ez, ditu. Argitaletxetik ez didatez ere exigitzen, oso argitaletxe jatorrean nago, egia esateko erein argitaletxea nabil, eta hor topatu dut gainera oso giro ona, eta jende ona. Argitaletxe gehienak zorionez edo zoritxarrez, baina horrela da, bizitza behartuta, diruari begiratzen diote, bizikik iraun behar dut, eta negozio bat azken baten, eta Euskal Herriko argitaletxetan, badago baita euskera den defensaren komponente osagarri hori jakina, baina denaren gainetik egon behar da dirurik ez galtzea, ze bestela pikutara dena, ez da? Baina ereinen barruan topatu dut, horretaz aparte, jente oso ona, benetan, jende moduan, ez da? Eta oso gustora nabil haiekin, ez naute bat ere presionatzen, usten diate nahi dudana egiten, eta orain gustora nabil oraingo generoarekin, eta niri neuri gogoa etortzen bazaio beste generoren lantzeko momenturen baten, ez da egongo arazorik, seguro, eta orduan egingo dut. Baina oraingo oso gustora nabil novela beltzean. Osongi, eta jatorkizunari begira, badago proiekturen bat, non sartu nahiko zenuke burua, pentsatu zu beste historioren bat? Literaturan. Literaturan, bai. Edo bizitzan? Bizitzan, nire ametsa da nagoen moduan jarraitzea, oso zoriontza naiz oraingo bizi moduarekin, ez? Eta literaturan banabil Tureren urrengo idazten. 5 idatzi nituen, takada batez holan gero, hor egin nuen parentesi txiki bat, aparkatu nituen Tureren novelak, idatzi nuen Arrutiren banda, pendiente nukan zor bat nire herrian Basaurin kokatua, baita novela beltza, baina, nahiko ganberroa eta holan. Hori itzuli naiz Turerekin, ez Errandeus honekin, 6. honekin, eta asmoa dauka beste pare bat gutxienez idazteko Tureri buruz, eta hurrengoarekin nabil orain. Orduan nire proiektua da, aldudanean denbora atara eta horriekin. Idaztea azken baten hori da inspirazioa eta hori bai, baina batez ere lana da orduak sartzea hor, azterketa baterako enpoiatzen zaudenean bezala, eta nik hori behar dut orain. Hartu ordu asko, eta idatzi hurrengo proiektu hori garatzen jarraitu Tureren 7. Ikusiko dugu ateratzen duzunean, zer lan. Beste zer komentatu nahiko zenuke? Barriro eskerrak emon zuei, nitaz gogoratzeagatik, idazle guztioi gustatzen zaigu geure liburuari buruz hitz egitea, ez da, eta orduan eskertzekoa da nik kontuen hartuta dituta, elkarrezketa hau egitea. Zuri ere, mila esker, etortzagatik, eta sorte hon. Bardin, eskerrik asko. Hau izan da guztia, orain Koral Media Lunaren kontzertu batekin utziko zaituztegu, Kondestale Jauregian. Mila esker. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.